UCM. Kaixo, Xue? Arratsaldeon, Ane, ez da? Hori da, uste dut gaur ez dugula zertan disimulatu zeunetan ari garen grabatzen, eta hortaz hori esan dezakegula, arratsaldeon. Normalean podcastetan badago lege bat ez da horri datzia, ezin da esan ez gabon, ez egunon, ez arratsaldeon, ze ez dakigu jendeak noiz aditzen duen, ba gaur bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, batez ere hemen gurekin ditugun berria lagun eta entzule guztiei, eta baita ere arratsaldeon podcasta aditzen ari zareten hoi ere, ongi etorriak, entzule, podcasta aditzen ari bazara, agian honezkero sumatuko zenuen aldaketarik soinuan, normala da, izan ere esan bezala, gaur zenbait lagun ditugu gurekin zuzenean entzuten eta begirare bai. Bai, gaur mikrofonoak hartu ditugu, gure ohiko estudiotik atera gara, ze ez dakienarentzat normalean Euskal Herria Irratiaren estudioan aritzen gara grabatzen, gaur ez, gaur Katakraken egongelaraino ekarri dugu Berria FM, eta Berria FM nola grabatzen den ikusteko, ba, zenbait berria lagun eta berriaren irakurle. Etorri zaizkigu, aditzera, jakina, gurekin tartetxo bat ematera, eta nola baita esateko, ba, bueno, ospatzera ere, bai? Zei badugu zer ospatuan. Bai, hain zuzen ere grabatzen ari garen egun honetan, betetzen delako urtebete Berria FM-eren bigarren aldia abiatu zenetik. Alegia, gu bide honetan murgildu ginenetik eta gure lehen saioa grabatu genuenetik. Eta tira, hori ospatzeko modukoa, iruditu zaigu? Bai, niri oso modu polita iruditzen zait, eta uste dut ez, gaur esan lezake igual Marisa Barrena Twitterren ezakiz egitzen duzuen, segitu bestela, baina jarriko luke alako zerbait ez. Gaurko egunez, 2023an, ba, grabatu zuten lehenbiziko saioa, Uxuek eta Anek. Bueno, tira, kontu da, zuentzat entzule, gero diferituan izanen zareten entzule horientzat, akaso izanen da dagoeneko martxoaren 8a, edo martxoaren 8aren ondoko egunen bat, ordutik aurrera egonen delako hori entzungai, baina bueno, jakintzazue fikziozko martxoaren 8a dela, bai. Eta hala gertatu zen orain urte bete ere, martxoaren 6an grabatu genuen, martxoaren 8 horretan kaleratu zena, eta egunaren karietara jakina orduan ere emakumen nazioarteko egunari eskaini genion saio hori, eta memoria eginda eta freskatuta, hori zen ez izan genuela izpide bai eguna, baina aipatu genuen parpol goxina edo zuriketa morea deitzen diogun hori ere. Bai. Aipatu genuen nola Idoia Mendiak proposamen bat egin zuen martxoaren 8a jai egun bihurtzeko, ez da? Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gero, bueno, hortxe gelitu zen, eta beste olako batzuk aipatu genituen. Bai, ontaz eta hartaz aritu ginen hizketan, eta atzera begiratzen hasita, zuei ere erakutsiko dizuegu nola aritu ginen egun horri buruz, martxoaren 8ari buruz, orain urte bete, edo hobeki esan da nola aritu ziren gogotsu bezain urduri zeuden Uxue eta Ane haiek. Lara, Oli, ea. Ni adibidez Bilbon harrapatu ninduen lehenbiziko greba feministak ikasle garaian, eta orduan ere, bueno, eman zidan, pentsaratzei zidan. Bilbon, ara. Ni kerriko kideen gandik oso gertu gogoratzen dut egun hori, baita horreko prozesu guztia ere. Duda genuen. Kolektiboki zerbait. Audia ona ekarri edo ez, uno lotxa zer den, Alako bai, kalitzea. Bueno, norbere ahotsa entzutea arraroa bada, ba, urte bete beranduago pentsa. Baina tira, animatu gara, azkenean. Bai, gainera behitu, horreko saioan justu aritu ginen lotxak nola galarazen digun gauzak egitea, ez da, ontan gainditu dugu lotxa hori eta ekarri dugu, bai. Hori da. Aia magatzean utzi. Tira, justu lehen saio hartan iragarri genuen 2023ko agenda feministan markatuta egonen zen mugarri nagusia, azaroaren 30ko greba feminista orokorra. Egun hartan jakinarazi zuelako mugimendu feministak grebara zihoala, preseski. Bai, ordutik hainbatetan askotan hitz egin dugu grebaz, bai aurretik, bai ondotik, bueno, baina egia da, hortaz gero ere arituko gara berriz ere, aurreratzen dizue dagoeneko, baina beste mintzagai ere asko ere izan ditugu podcast honetan. Adibidez, gogoan dut iazko apirilean, Espainiako gobernuak onartu zuenean soilik baietz da baietz legearen erreforma, eta horrek beraz Hego Euskal Herrian eragiten digu, legearen eta erreformaren ertzei buruz aritu ginen hemen hizketan, eta bueno, beste, bueno, zerrenda luzea da, ze gehiagoan,
Bai, hori apirilean izan zen, eta apirilean ere 50 urte bete ziren Pablo Picasso hil zenetik. Eta mendeurrena baliatuta, geniotzat ditugun eta erasotzaile matxista diren hoiekin zer egin mai gaineratu genuen, eta hortaz hausnartzen aritu ginen. Ilabete beranduago, maiatzaren 28an, foru eta udal hauteskundeak izan ziren Hego Euskal Herrian, emakumeen kanpaina izan omen zen, ala zioten han eta hemen, eta gusaiatu ginen begiratzen, ea hori ala zen, eta benetan errotiko aldaketaren bat izan ote zen, edo ez. Bai, eta askotan, zoritxarrez hitz egin dugu indarkeria matxistaz, eta gainera askotan aipatzen dugu, nahi bagenu, 15 genituzkela, bueno, 10 notizia indarkeria matxistari buruz, ez da, nahiko bagenu egin genezake monografiko bat aldiro indarkeria matxistaz, zoritxarrez, etengabe errepikatzen den zerbait delako. Dena dela, ez dugu hala egin, beste gai batzuei ere tokia egiteko, baina bai, lantzean behin eskaini diogu indarkeria mota honi, bueno, txoko zabal bat podcast honetan, eta intzuzen ere, ekainan, izan zirenean, denbora gutxian izan ziren, hemen dut, bai, bi asteren bueltan bi kasu izan ziren, bilketa matxista izan ziren Euskal Herrian, eta orduan adibidez, luzeari ditu ginen, ez bakarrik bilketa hori ez, eta indarkeria matxistaz, baizik eta, bueno, biztaratu genuen, nola justo, aipatu duzun, kanpaina politiko horretan ere zetoki txikia izan zuen, bai edabideetan eta bai guztien ahotan ez da, hori ere aipatu genuen. Baina azken urte honek, ekarritako tragedia larrienetako bat, larriena, Gazaren aurkako genozidioa da. Dagoeneko Israelek 30.000 pertsona baino gehiago hil ditu Gazan, eta hasieratik ikusi ahal izan zen ze bortizkaria mailarekin arituko zen Israel. Beraz, ezin beste alde batera begiratu, eta Berria FM-en ere so egin genion Palestinari. Bai, eta seguro tokatuko zaigula berriz ere ari buruz hitz egitea, edo hala nahiko dugu, zoritxarrez gatazkak hor segitzen duelako eta larri. Baina, bueno, zerrenda luze hau nolait bukatzearen, gertua gora etorri eta aipatuko dugu adibidez, honen aurreko azken saioan, izan genuela izpide, talaia feminista egitasmoak berriki plazaratutako txostena, eta txosten horretan aztertu dute 2023ak ze arrastu utzi duen, bueno, zer eman duen Euskal Herrian, ez da begirada feminista eta subiranista batetik, eta hori ere, izan genuen izpide, Berri FM-en, bai. Eta holaxe iritsi gara berriz ere martxoaren 8ra, emakumeen nazioarteko beste egun batera. Berria FM. Berriako podcast feminista. Berria FM. Historikoki eta are urteotako olatu feministan aldarrikapenak kalera ateratzeko eta indar erakustaldia egiteko eguna da martxoaren 8ra, baina ez soilik martxoaren 8ra. Esan bezala, iazko azararen 30-ko greba feminista orokorra beste mugarri bat izan da, ezta? Eta greba horrek ere beste mugarri bat ezarri du borrokan, eta bueno, seinalatu du adibidez bidean ze pauso eman nahi diren, ezta? Batik bat zaintzari buruzko eztabaidari helduz, eta guk zaintzari buruzko eztabaida honi heldu nahi diogu berriz ere, eta hartan arakatu, eta horretarako, eta harin bai atzeratu gabe aurkeztuko ditugu gurean hemen ditugun bi gonbidatuak, gurekin baititugu hor, orain arte isilik, baina ez dugu nahi gehiago balaitzaterik, eta horri mesede zeltza gainera gure albora, Uzkuri Castelo eta Ainhoa Olaso, gonbidatuak. Aurkezpena gehiago garatzeko jakina, Uzkuri Castelo bergararra da, soziologoa eta gizarte psikologian doktorea, eta tesia egin du menpekotasuna eta epe luzeko zaintzaren irudikapen sozialaren inguruan, zehazki zaintza kulturaren, antolaketa sozialaren eta harremanen eraldaketa aztertu du, hemen dugu gurekin, eta haren ondoan Ainhoa Olaso, bera berriz durangarra, gidoigilea, Bilgune Feministako kidea eta Denon Bizitzak Erdigunea plataformako kidea. Eta besteak beste, nabarmenduko dugu 2023ko greba feminista orokorrerako koordinazio nazionalean lanean aritua dela Ainhoa. Eskerrik asko, biei. Ongi etorri, zuri, Ainhoa, mi esker, gurekin izateagatik. Ongi? Eskerrik asko zuei, gombi apenagatik. Bueno, azken urteotan martxoaren 8ak egin duen bideaz, hartu duen zentzuaz, hausnartzen abiatu nahiko genuke solasaldi hau,
Mobilizazio masiboak izan dira azken urteetan egun honetan, noski, baina egunak ekarri du eztabaidarik ere, adibidez, aipatu dugu jada, baina iaz martxoaren 8a jaiegun bihurtzea proposatu zen Eusko Legebiltzarrean, gero ezerezean gelditu arren. Edonola ere, feminismoaren indar erakustaldi handi bilakatu da egun hau, aldarrikapenak kalera ateratzeko eguna. Beraz, zer esan nahi balio edo garrantzi du zuen ustez egun honek orain? Vale, bueno, esan duzu moduen, uka ezine da egun horrek dekone mobilizatzeko gaitasuna, borroka egun bezala planteatzen dugu mugimendu feministatik, eta hori da gertatzen da Euskal Herrian, ez? Herriz herri auzoka mugimendu feministak asamblea feministen bidez antolatutako mobilizazio eta ekintzak emoten die, eta milaka pertsona mobilizatzen die egun horretan orduan. Ezin jako ukatu dekon potentzialidade politiko guztia, ez? Gainera Euskal Herrian, nazio eskala batean, Euskal Herriko herri gehientzuetan behintzat, aldarrikapen, lema eta irakurketa antzekoekin irtetzen gara batera, ez? Batera jotze moduan planteatu daiteke. Egia da folklorizatzeko edo despolitizatzeko joera igertzen dela, bueno, batez be igual instituzioetatik edo feminismoarekin eseroso sentidu aldan leku batetik. Baina mugimendu feministak hortan jarraitzen dau, ez? Diskurtzo eserosoak, interpelatzaileak, geroz eta konkretuagoak, lurreratuagoak planteatzen. Eta aurten be holan egin dau, ez? Iguale grebatik gatoz eta ba pizkate erreka horretatik jarraitu dugu eta holan heldu gara martxoaren 8ra eta ba urteetan zierre elikatu eta zaindu dan mugimendu diskurtso guzti hori planteatzen da aurten be martxoaren 8ak, ez? Orduan ba ezinako ukatu dekon potentzialidade guztia egun horri agendan markatuta dago ja, inok ezin da ukatu martxoaren 8ko eguna horrek dakarren guztiarekin, ez? Ba bai prentzan, komunikabideetan, egunerotasuneko konbertsazioetan ba presente dagoen egun badala. Bueno, nire aldetik ez, zango nuke egun garrantzitsua dela, ez, berdintasunakin, feminismoakin, ez, eta justizia sozialakin lotutako aldarrikapena kalera ateratzeko, ez, eta zuk esan duzunakin, bai, batinez, ez, eta, bueno, nola baita, agenda markatzeko, bai, ez, ba, nungaren, eta, bueno, ba, momentuko gaiak eta eztabaida zeintzu dien, bai, ba, bueno, ba, zetan garen ikusteko, ez, eta, bueno, baita, sentsibilizazio maian eta gizarte, bueno, kontzientziazio hortan ere, ez? Baina alabe, ba, bueno, ba, aztu gabe egun badala, ez? Ta, ba, egunerokoan ere ba, jarraitzen dugula lanean eta alik eta gehien lurreratzen aldarrikapen horrek eta bueno, ba, betizaten dana, ez? Ba, folklorizatu gabe edo, bueno, egunerokoan lan inez ere. Eta balizuen jarriko neuke mugimendu feministak lortzen duen kapazitate hori pixkat narrazio konpartidu bat osatzeko borroka guzti honetan egun honetarako, ez? Saretze guzti horrek emoan. Hori da, bai, bai. Bai, ez baitugu nahi egun batera mugatzeri jakina, ez da lelo hau kalera ateratzeko eta aplikatzeko eguna, baina egia da, bueno, egutegian aski ongi markatua dugula eta hori lortu duela, ez? Feminismoak jakina. Eta horregatik, bueno, baliatuko dugu tartetxo hau, ba, gogora ekartzeko, ez da, zein diren mobilizazioak, ez da, ze urtero bezala mobilizazio handiak antolatu dira martxoaren 8rako tokian toki deialdi mordoa egonen da Euskal Herrian, baina, bueno, mugatu behar dugu batera eta hiriburuak aipatzearen, bai, honako hauek. Gasteizen arratsaldeko 6etan abiatuko da manifestazioa San Antonetik, ordu berean abiatuko da Baionakoa, Herriko Etxeko plazatik, Donostian Antikoko tuneletik aterako da 6:30etan, Bilbon 7etan Jesusen bihotzetik eta azkenik Iruñean ordu berean 7etan Antoñutitik. Beraz, gaizki ez gogora ekartzea. Eta aurten ere, Euskal Herriko mugimendu feministaren aldarri nagusia hain zuzen zaintzari lotua dugu. Gure bizitzekin negoziorik ez aukeratu dute gaurko lelo gisa eta hau ere esan dute argiki. Ez ziren gutxi izan azaroaren 30ean kalera ateratzeko genituen arrazoiak eta martxoaren 8an ere bide beretik jarraitzen dugu. Gure lan indara esplotatzen duen sistema heteropatriarkal kapitalista bati egin behar diogu aurre.
bai etxean, bai enpleguan, baita doainik eta aitortu gabe egiten ditugun zaintza lanetan ere. Eta hozen oihukatzen jarraitzen dugu emakumeon gain dauden lan profesionalizatuen, ordaindu gabekoen eta zaintzalenen berrantolaketa aldarrikatzeko. Emakume trans eta goiera martxoaren 8an kalera. Mugimendu feministako Elene Lopetegi aditu dugu izketan, martxoaren 4an Iruñean eginiko adierazpenak erreskatatuta, eta hortxe dagoeneko atera da hitza, zaintza. Bai, zaintzaren gaia baita berriz, zaintza da, hitz magikoa esan dezagun, ez? Gai nagusia martxoaren 8 honetan ere, feminismoaren egungo ardatz garrantzitsuetako bat den bezalaxe, ez da? Eta horregatik zaintzaz hitz egin bai, Franco hitz egiten dugu, baina ezakit ulermenaren inguruko galdera bat edo bagenuen zuentzat. Da jakineko genuke, zen neurritan dugun ulertua, ez? Zaintzaren gaineko eztabaidaren gakoa, ez? Zen neurritan ditugun barreneratuak adibidez, bai zainduak izateko eskubidea, baina baita zaintzeko bete beharra, ez da, bi horiek. Ze hitzekin hori, Franco, baina badakigu zertaz ari garen hori diogunean, zainduak izateko eskubidea eta zaintzeko bete beharra. Ze uste duzu ezuek? Bueno, ba, orokorrian ez, izango nuke sozialki eta kulturalki ekiditen dugun gai badala, ez, ba, nola baita ez dioguna heldu nahi edo beldurtzen gaituena, ez, ba, invisibilizazio horregatik, ez, edo, bueno, ba, ez talako azaleratzen edo naiz eta ezin diogun ni ezin, ez, ba, danoke izango gara zainduak, zainduko dugu noizbait modu ezberdinetan badabe, ez, eta bain zuzen horreatik ba, guztioi dagokigun gai badala eta esparru pribatutik eta bueno, familiarretik arago doan gai badala, ez, garrantzia soziopolitikoa daukana eta bueno, ba, behar besteko garrantziek ez dido ez dutzaula ematen, ez, eta hortaz, ba, nik uste dut badakigula, ez, ba, zaintzak gure bizitzan daukan garrantzia, baina askotan ba, ez dugula gure ganatzen edo lotzen dugula, ez, ba, normatikoki, ba, edo gutxi ezten dien identitatiekin, ez, ba, zarrak, anistasun funtzionaldunak, gaixoak, menpekoa dienak, ez, eta ez dugula askotan gure burua hortan ikusten, ez, eta aldi berian, ba, bizigalako gizarte baten ziona balorik ematen zeintzeai eta ez duena ondo banatzen, ez? Eta, bueno, ba, esango nuke bai, ez, zatmozuzioak zainduak izateko eskubidea eta zaintzeko bete beharra. Nik hor, ez dait bete beharra ezaten duzen obligazio bezala edo, nik hor pixkate azpimarratuko nuke konpromisoaren ideia, ez? Ba, bai, zainduak izateko eskubidea, baina zaintzia ere konpromisotik, autonomiatik eta askatasunetik bai, ez? Ba, ikusten dugulako gure gizartian ze pixu daukan bueno, ba, emakumeen gan jausten dela, ez? Familian eta emakumeen gan ba, zaintzeko bete behar moral eta kultural hori, ez? Ta, ba, askotan oso kaltegarria dana, bereziki ba, emakumeon garapenean, bai maila ekonomikoan, sozialean, norbere bizitzan, eta hori ba, bueno, ba, zaintzeko eskubidea eta konpromiso horrek epatuko nituzke. Zuri, super ondo azaldu dau. Fiskate, greban bueltan zabaldu dan prozesu honetan, hori saiatu gara jartzen maiganean, zaintza eskubide kolektiboa. Eta igual definizio zabal eta luze hori usurik aipatu dauena be azaldu gein gen, baina behar gendun definizio bat igual laburragoa, tipo pegatina baten sartzeko modukoa. Importantea da hori, lakota. Eta orduan laburtu gendun, ez? Eta epini gainun, zaintza eskubide kolektiboa da, pertsona guztiok bizitza osoan zehar askatasunez eta konpromisoz zaintzeko eskubidea, ez? Eta momentu honetan balio dozku definizio edo aldarri honek egoera honi erantzun bat emateko edo jakiteko norantz goazen, ez? Guk uste dugu eskubide hori bueno, nahiz eta nun baiten idatzeta dagoen ez dagoela aitortuta eta ez dala ematen eta hori eman alizateko zaintza sistema publiko eta komunitario bat behar dugula, ez? Eskubideak bermatzeko egitura oso bat edo sistema oso bat behar dugula planteatzen dugu. Momentu honetan, bizitza versus kapitalaren zera horretan, gatazka horretan, kapitala edo etekina aurretik jartzen den momentuan, ba, plantamentu honek bizitzaren aldeko plantamentu bat egiten dugu, ez? Orduan, barneratuta,
uste dugu nolabait zeren bilagoa zen edo planteatu dugula edo maiganeratu dela, ez? Ez da ezer berria, salenagotik borroka eta esparru askotatik jarri da zaintzaren aldarrikapena maiganean, baina bueno, pues kasu honetan igual findu dugu edo definizio bat eman diogu edo pegatina bat edo dana dalako bai. Basai pegatinak jartzen ez da, oraindik, ez? Norbait oraindik barneratu ez duenarentzat, ba izan ez ezkio baliagarri bai pegatinak eta bai jakina esplikazioak. Hasiko gara pixka bat arakatzen aipatu dugulako tesi batean landu duzula Zabal esan da zaintzaren gaia Uzuri. Irakurriko dute Uzurik ondutako tesiaren izenburua, argiago gelitu dakigun. Menpekotasuna eta epe luzeko zaintzaren irudikapen soziala, zaintza kulturaren antolaketa sozialaren tarremanen eraldaketa izeneko tesia da, hori da. Eta zehazki, orain igual komeni zehaztea, zer nahi zenuen arakatu zaintzaren irudikapen sozialez ari garela, ez? Zer nahi zenuen argitara atera, Uzuri, ikerketa honek? Bueno, hola, orokorrian eta modula urbaten azalduta, ez? Batezian ziarrindako ikerketetan nahi izan dudana izan da, bai gure gizartian, ez? Eta, bueno, nibere ziki, ba, Gipuzkoako realitatean kokatzen naiz, mendekotasunai eta zaintzari, eta, bueno, epe luzeko zaintzari, bat ez beba, zartzaroakin lotutako zaintza, ba, gure gizartian nola ulertuak dien, ez, eta nola bizitzen dien ezagutzia, ez, eta horri ba, kulturalki ematen diogun esanaia eta balioa pixkate azaleratzea, ba, ulertzeko ere eguneroko ba, gure inguruan, ez, eta etxetan, eta inguru ezberdinetan, ez, ba, zeintzaren kudeak eta hori nolakoa dan, eta ze, ba, ze ezagutzaren horrez, ba, gure erabaki hartziak eta praktikak eta, ba, baldintzatzen dituztenak, ez? Eta, bueno, pixkate hori esango nuke dola labur bilduko nuke, ez? Ba, pixkate ikustia, irudikapenian ere, ba, nola ezagutza batzuk eta batez be, ba, zeintzak krisi testu inguru hontan, ez? Zela ez den eztabaidan eta eraldatzen ari dien, ez? Ta pixkat ba, hori azaleratzea eta horren garrantzia soziopolitikoa maigaineratzi izan da ere elurtako bat. Horretarako, ikerketa lantzeko elkarrizketak egin dituzu, zehazki 26. Egunero zaintza harremanen bati loturik dauden pertsonak elkarrizketatu dituzu, haiekin mintzatu zara, besteak beste, ba, etxeko zaintza zerbitzuetan aritzen diren emakumeak, familiako kideak zaintzeaz arduratzen direnak, zahar etxeetan bizi diren edadetuak, eta haien bizipenak jaso dituzu. Haietako zenbatetan antzeman dituzu egoera gatazkatsuak, Uzuri? Bueno, ba, hola, elkarrizketakin da, ez, eta lehen impresio izan zen, ba, gatazkaz beteta zegoela, ez, eta oso ikua izan zala, ba, gatazketaten txioak adieraztia ba, talde dan eta neopertsona guztietan, ez? Naiz eta ba, posizio ezberdinetatik hitz egin eta bizipena ere zaintzarekiko ezberdina izan, ez? Eta ba, guztietan, ez? Ba, nola iratzen maten da, ba, erremanen kudeaketan bizitzen dituzten zailtasuna, bai familia enplegatzaileekin, zaintzaile zaindu arteko harremanetan, zenit arteko artean ere, ba, rol banaketen inguruan, eta bueno, ba, enpleguan zentraltasun horrekin be bai, ez? Ba, ba izan, ba, behin da berri zurtetze zan nahi eta ezin bat, edo bueno, ba, sufrimendu asko dagola bizipen hauen atzean, ez? Eta, bueno, nola baite ukulertzen ditugu, ba, kulturalak, ez, eta antolaketa soziala ilotutako tentsio asko diela, bai, ez, eta harremanetan urreratzen dienak. Eta, bueno, maia kulturalian beba izango nuke, ez, ba, zaintzarekiko espektatiba eta lehentasunen inguruan daren ba, dilemak, ez, edo dauzkogune dilema eta hotz ezberdinak. Zein dira, dilema horiek kontrasenak? Ba, nola zaindu nahiko genuken, ez, nola zainduak izan, hola pertsona bate ba, inguruan hola daukasunean ba, zein, zein, ez, edo erresidentzia bat bai, ez, erabaki hartze horrek ez, ba, zeintza prozesuan emoten diena, ba, dilema eta kontraesan askokin eramaten diela, ez. Eta, bueno, ba, ezatia, ba, egoera gatazkatxu horrego bai, individualki adierazten dien arren, ez, ba, zentzu, ba, testu inguru honetan be bai ulertzen diela, ez? Ba, zeintzan inguruko kudaketa problematiko bat daukagulako eta
botere harremanen baitan edo garatzen dien harremana dielako, ez? Ba, bai genero ilotuta, klase soziala ilotuta, jatorri eta, bueno, ba, estatus migratorio ilotuta, adina, ez? Eta gurutzak eta horren baitan, ba, egiturazko bat dien gurutzak eta horren baitan bai garatzen diela beste harreman guzti honek, ez? Mm-hmm. Zua ditut, ari zait, aldi berean hiri adibide mordo bat etortzen, ez? Burura, eta gainera, bueno, kuriosa da ze, nabarren duzu edo zehaztu zulenago, ez da, zaintzeko bete beharra edo konpromisoaren arteko, ez? Bueno, nabardura hori, eta ren kontraesanak aipatu, eta uste dut ez, igual denek ezagutzen dugula norbait, igual berez maite duen, igual persona bat zaintzen ari dena, ez da, baina egunean ez dakitzen bat ordu, eta berak ere pues, kontraesanetako bat izanen du, ez? Sentitzea hori egin behar duela, zaindu behar duela persona hori, baina, bueno, zamatu eta izugarri, ez da, gaina, zakit, kompromisoa, bete beharra, ez, moral aipatu duzu lehenago, hortan ere kontraesanak eta tensioak, bai, elkar maite duten personen artean edo maite zutenen artean, ez bai, da, baina. Emozio kontra jarri asko, ez, eta askotan begual etxeko testu inguruan bebai, ba, zuk zaintzen duzu, ba, ordaintzen zaituztelako, ez, eta ze espero daue zainduak zugandik, ez, edo zuk zen nahi duzu mati, ez, hori adibidez zaintzaileen kasuan, askotan aipatzen bebai, ez, maitasunan kontua. Eskatzen zaiolako afektiboagoa? Bai, eta gero, ba, doluak eta, bueno, gauza emozio kontrajarri asko bizitzia, ez? Eta, bueno, pixkate... Bai, kontraesan horri be heltzen saiatu gara mugimendu feministatik, ez? Pixkate zaintzaren izaera duala kontutan hartuta hau da. Zaintzak badauka aurpegi bat, izan aldana prekarioa, izan aldana obligazioz egitenen lan bat, izan alda bueno, botere harreman batean oinarritzen den lan bat, baina nahita nahi ez, beste aurpegi bat, bai, beste aurpegi bat ibegiratu bitzegu ez, hau da, emantzipatzaia izan aldan zaintzaren aurpegi horri ez, askatzaia izan aldana, kompromisoz eta askatasunez ematen dena, eta emoten dozkuna aukera, beste zaintza eredu edo kultura batetan pentsatzeko, emoten dozko aukera, beste bizitza herri eredu batzuetan pentsatzeko, ez? Orduan kontraesan, bai. Bueno, hainbat kontraesan, baina ezinbestekoak bai. Horrek identifikatzea. Eta aipatu esunan eldotik ez, ba, izaera positibo hori bebai maigaineratzea, baina bueno, baldintzak emateare horrela izateko, ez? Bazkinean zaintza dalako bebai pertsona moduan eraikitzen gaituan, ez dakitez, edo prozesua bat, edo bai. Humanizatzen gaituen, bai. Bitu zuen arteko adostasunak ez da, eta justo, ez, komentatzeko anintzen uzurizu, bueno, ikerketa baten, bidez, tesi baten bitartez edo bide horretan, ez, aritu zara kontu hauek, bueno, arakatzen, eta ondorio hauetara ala iritsi zara besteak beste behintzat, eta hain zuzen ere beste bide batetik, baina, bueno, antzeko ondorioetara iritsi da denomizitzak plataformaan, asa, barkatu, denomizitzak erdigunean plataforma feminista ere, ez da, jaso dituzue, bueno, problematikak, zerrendatu, saiatu, bueno, gatazka horiek behintzat maigaileratzen, ez da baidak sortzen, eta noski soluzioak bideak bilatzen. Zuainoa, esan dugun bezala, bazara denomizitzak erdigunean plataformako kide, eta, bueno, horregatik laburtzearen, baina bidea zen izan den ez da, aipatzearen, ba, denomizitzak erdigunean koordinakundea pandemia garaian sortu zenuten, mugimendu feministako hainbat kidek, eta osnarketa prozesu bat abiatu zenuten, zaintzak antolatzeko beste modu baten beharra plazaratzeko ez da, besteak beste. Ordutik gaia landuz joan da, zenbait urrats egin dira, eta horietako nagusia, ba, greba feminista orokorra. Bide horretan, egitasmo honen lorpen esanguratsu bat izan da esparru askotako feministak artikulatzea lortu dela, hori dugu sentsazioa behintzat, akaso zuek ere ala sentituko duzue, sare oso zabal bat sortzea bultzatu duela, tokian toki landuz eta aktibatuz joan dena, ez da? Zein da horren balioa eta garrantzia, ez da? Osunarketa hori ere ginen zenutelako dagoeneko balorazio bat, ze garrantzi du? Bueno, erabateko ez, esan alda igual mugimendu feministaren izaeraren parte dala hori ez, zarea egitearena, artikulatzearena, esparru ezberdintako kideak elkartzearena, lehentasun bat da todo el rato, mugimendu feministaren zat hori, eta prozesu honetan be, ezinbestekoa izan da ez, sindikatutako kide feministak elkartzea, komunikabidetako kide feministak elkartzea, eragi ezberdintakoak, elkarte,
bueno, asamblada, komite ezberdinetakoak, ez? Horrela egiten dugu lan, edo orain arte horrela funtzionatu dugu, eta horrela sortu dira diskurtso hauek, espazio hauek, erabaki hauek, ez? Bai, igual interpelazioak egiten bebai batzutan, ez? Batak bestiei, ez? Danok, danon artean izendatu dugulako, bakoitza igual posizio baten egonda be, dano zapaltzen gaituelako muztro edo sistema barriak, ez? Orduan, danon artean izendatu behar dugu hori, eta danon artean bere posiziotik aurrean, ez? Orduan, artikulazio hori ezinbesteko da mugimendu feministaren zat, eta horrela funtzionatzen dugu ezinbestean, oza, lan pila bat egin da, lan hori nekeza da, askotan gatazka da. Anistasuna kudeatzea pues, gatazka izaten dalako askotan. Baina horretan, oza, holan berri likatzen gara bebai, ez? Horretan sinisten dugu eta oraindik lanean jarraitzen dugu horretan. Bai. Bide horretan, bueno, asko izan dira lorpenak eta horietako bat agian azken urteetan zaintzalanak berrantolatzeko premia biztaratzea lortu duela feminismoak nabarmen. Ja da aipatu duzu, hasi zarete gainetik bada ere aipatzen, baina zaintza sistema iraultzeko beharra biztaratu du. Izan ere sistema gutxienez bi alderi loturik dago desorekatua. Batetik genero, klase eta migrazio ardatzei dagokienez, eta bestetik publiko-pribatu harremanari dagokionez. Baina, uzuri, zuri zuzenduko izut galdera, berrantolaketaz ari garenean, zertaz ari gara zehazki? Noren artekoa behar du izan? Bueno, ba, berrantolaketaz, ez, ari garenean, bueno, ba, gaur egungo antolaketa sozial hori pixkate, eraldatzia zariko inake ez, eta bueno, ba, bereziki egun gai entzen den zaintzaren kultura eta antolaketa ba, familista eta feminizatu hori ez, eraldatzia horrez esan nahi dago ez, ba, pixkate bai, zerbitzu publikoak, instituzio publikoak eta bueno, ba, komunitatea bai ez, ba, pixu gehiago hartu behar duela zaintzaren konfigurazio horretan, eta gizonek ere, ba, edo gizonak gehiago implikatzen hasi behar direla guzti hontan ez, ba, esparru danetan emakumeak direlako zaintzaren ardura hartzen dutenak, edo no, hartzen dugunak ez. Eta bueno, ulertu behar dutela, beraiei dagokien realitate badala be, bai ez. Eta bestalde esango nuke ez, ba, zaintza lana aurrera eramateko, ez, ba, baldintzak bai aldatu beharra dagola, ez? Gaur egun daukagun babes sistema ahula da, ez? Eta joen lotzagarria da, ez? Sistema indartsu baten faltan ego Euskal Herrian oso esanguratsu, ez? Ba, atzerritarrak edo bueno, emakume migratua direla, ba, zaintzaren sama handi bat hartzen dutenak, ez? Orduan ikuste horrazko dagola egiteko, ez? Bai, politika mailan legediak aldatzen eta zaintzalanak duintzeko eta bueno, ba horratzian daren, ez? Eta etxetan dauden ba violentzia guzti horri irtenbide bat emateko eta babesa emateko, ez? Eta bueno, zer esanik ez, ez? Bueno, ba berrantolaketa horre ba justizia sozialian, ez? Oinarritu behar duela eta dano erantzunkizuna, konpromisua eta eskubide bezala ulertzen joan behar dugula. Eta esango nuke bebai, ba, bueno, gero ikusteko gola, ba, mendekotasun legearekin eta, ez, ba, horba daukagu sistema bat, gizarte zerbitzuta, baina aula dana, ez, eta ba, joan beharko garela egituratzen bebai edo aberze forma hartzen duen sistema publiko eta komunitario horrek, ez, edo nola lurreratzen da lurraldian. Ez kontua da esan beharritzu justizia hori lortzeko, ez, eta bueno, ba, zaintzeko ardura hori etxezulotik atera, desfamiliarizatzeko ezinbestekoa dela erakunde publikoak eta administrazioek zerbitzuak indartzea. Bai. Ez da, eta jakinik, bueno, osnarketaren ondorioz ez, jakinik behar du, horrek behar duela bidea, bai, nahiko, bueno, nizuek galdetu igual biei eta Ainhoa zure esartu dizke jakina orain erantzun honetan bai azten horazkotan ari den, ze argi dugu guk behintzat indartzen behar luketela, baina lehenbizi zen horazkotan dabil
indartzen edo ahultzen, eta batera edo besterari baldin bada zehabia datan, ez da? Bueno, ez dakit ondo erantzuten ez, horri, berze norabidetan da, baina nik uste egoeria ahula dela, biharrak bebai gerota haundia badiela, eskakizuna bebai, ez, orduan badaola arrisku bat tengabe ez, ba, zerbitzu publikoa gainberan daren bezala ez, edo, bueno, pixkate ahultzen daren bezala, ba, zeintza ilotutako biharrak beharri, behar bezala ez zeltzeko, ez? Orduan behar pixkate eragin behar dugula, ez? Ta COVID-19-az geroztik ere, bai, bai, igual gehiago azaleratu da, eta ikusi da, bai, jadanik ja familiarizatuta ez, eta emakumen esku dauden zaintza horrek berriro ere, ez? Ba, zuk esan duzu bezala etxe zulora bidaltzeko arrisku hori, orduan ikuste pixkat hor jarri behar dugula begirada, ez? Arrisku horietan, ez? Ta bai, ba, komunitatea zitze egiten danean nere zerta zitze egiten dan, eta nork izan behar duen hor gidaritza edo erantzunkidetasun edo korrespontsabilitate fuertiena, ez? Ba, nere ikuspegiz bintzat instituzio publikoak izan behar dela, ez? Eskubide sozial badalako. Bai, bueno, zuri dina moduen, zaintza zerbitzutatik emakume langileen plusbalizue guztiz erabiltzen da, bez? Osa hor, kriston negozio iturri bezala ulertu da, edo konturatu dira hor, kriston negozioa egin aldala, ez? Aitortza ez horretatik, balio ez horretatik, eta momentu honetan ez da ematen baldintzarik emakume langile horren bizi baldintzako hobetzeko edo inkluso erabiltzaileen zaintza baldintza horiek hobetzeko, ez? Pribatizazioen joera arlo ezberdinetan moten da. Zaintza erluen, bueno, hor badaudatu bat, bueno, esatie ego Euskal Herriko zaintza erregimena erabat familiarista dana, ez? Hau da, zerbitzu publikoak indartu biherrien, ba oso, pues, ondino be familizan karga hori hartzeko bideratzen diela batez be laguntzak edo prestazio horrek. Eta hor badaudatu bat, munduko osasun erakundiek emoten dauena dela, herrialde bakotzien, 65 urteko 100 personako, zarregoitzetan 5 plaza egon biko litzeke zela, ez? Eta orduan, datu horren arabera, 2018 zen jasotako datu kontutan hartute EAen, bueno, dauzen zeretatik, zarregoitzetako plazetatik, faltako litzekez, 8.000 plaza gaitza, bez? Osa, hor, argi ikusten da, alde batetik, ez dauela behar izanetara egokitute dauzen plazak, eta plaza horre die, publikoek eta pribauek, eh? Osa, osotara. Eta argi eta gabri, ba ez da publikazioen aldeko inunga pusturik gehien, ez? Baina ez zaintzan, ez inun, ez? Osa, horre, EAN bebai honen badau, zelan da, indarkeria matxistan hartatze edo, bueno, kudaketa horretan pentsetot eguesela iru psikologo, iru biergin horretarako eta irutik bi kendu da bez, ez? Bueno, ba, oza, da bilela privatezinu edo murrizketa horrek emoten arlo danetan. Eta zaintzan, ba, ez dala inungo nora bidaldaketarik emoten edo ikusten momentuz behintzat, bai. Eta horrekin batera, bueno, zango nuke ez, pixkat eredua bera aldatzea, ez, ba, zaintzaren kalitatea eta arreta eredua gue bai, ba, pixkat aldatzera gobehar dutela, bai, publifikatu, baina, bueno, ze eredu, ez, eta bada de, ja, ba, egitasmo desente, ez, ba, Europatik eta ere badatozenak, ikusteko dengo dabe bai, ez? Baina pixkate humanizatzia bai residentziak eta zarretxeak ere, eta eredu ez dakit duinagoetara, gertukoagoetara, ez? Bidea itearen garrantzia ipatuko nuke, ba, askotan azten dan gai badalako, ez? Erakunde publikoek hartu beharreko ardura zari gara, baina interpelazioarik eta horretan erakundeak seinalatzen ditugun modu berean seinalatu beharko ditugu geure inguruko gizonak. Uzuri lehen aipatu dituzu, baina haiek ere hartu beharko dute ardura. Bai, noski, ala biharrez. Eta esparru ezberdinetan, ez, etxeko gizonak, eta bueno, esparru ezberdinetan bai ingurukoa, lankideak, bueno, danetan daudelako
ausente edo ez dakit, ez? Eroso, ez da? Eroso. Orduan, ba, arrisa ba, gizonen eta jatuan daola esango nuke, ez? Eta, bueno, horrekin batea esango nuke emakumea gala, ez? Bereziki zaintza lana gure gain hartzen daunak, eta batez ere ba, langile klaseko emakumeak, emakume pobretuak, ez? Eta eta askotan arrazializatua dienak, ez? Eta hor, ba, beste boe posizio batzutan gauden edo dauden emakumeak ere, ez? Apiskat ez errausun hartua badaukatela, ez? Eta, bueno, ikerketa ezberdinetan aipatzen dabe bai, ez? Baina gizonak implikatzen dienia normalkizaten dela euren egoera laboralan arabera, ez? Mm-hmm. Edo modu azidentalian, ez? Bengale, langabezian, daudenean edo soldata bajua dienean, baina ez beraiei dagokien planifikaturik ez, ezta. Hori da, ez? Da bueno, ba pixkat ikustia zelako aldia dagon ta baita aitatasunekin alderatuta, ez? Aitatasunari lotutako, ez? Edo maskulinitateari lotutako esan nahi berriak edo berdin zaleagoak sortzen baldin badoaz ere, ez, bueno, kako txartean, edo, bueno, ikusten da ez tala ala epeluzeko zaintzekin, ez, eta hor bereziki, ba, devaluazio bikoitzua bebai ematen dalako, ez, ba, feminizatutako lan badalako, baina baita, ba, sartzarua hilotutako estima guztiak ere badauzkalako, ez, esko denzaten da, umeek, ez, ba, bizitza edo proiektatzen dutela, edo etorkizuna, ez, eta sartzaroak askotan badauka bakarga edo gure kultura mentzatez, gero eta gehiago bakarga negatibo hori ez, ez daukala inolako botere publikoik, ez ekonomikoik, eta askotan lan zikinakin lotzen dana ez, orduan, ba bueno, hori aipatzea eta gero nahiko nuke aipatzea bai ez, ba adinean aurrera goazen enean ez, bai, ba emakume zaharra diela bizio osoan ez, gehien zaintzen dutenak eta gero zeintza gutxien jasotzen dutenak, ez? Eta horbe, ba, badaukagula zer hausnartua seme alabak eta iobak, bikoteak ere, ez? Ba, zela zeintzen ditugun ere ba, gure ba, belaunaldi zarrabetakoak, ez? Bueno, argi dago zaintzaren garrantzia auka ezina dela, eta hain zuzen zaintzaren gaineko eztabaida agenda politikoan eta gizartearen agotan jartzeko tresna indartsu bat izan da dagoeneko aipatu dugun greba feminista orokorra. Euskal Herriko mugimendu feministak deituta eta gehiengo sindikalaren babesean egin zen lelo honenpean, zaintza eskubide kolektiboaren alde. Jarraian, egun hartan jasotako soinu batzuk entzunen ditugu. Eskerrik asko dena batik, eta momentu guztietan hori gotea batik. Hau entzun, eta zer datorkizue burura? Nola bizi izan zenuten egunura edo zer gogoratzen duzue bereziki? Ba, nik aukinaren durengotik bizitzeko aukeri eta oso pozik bizitzenaren egun hori, eta irutzaten, ekimenero momentu bakotzen ikusten dutzela, como ekimen bakotzari bere transfondu edo bere egazkin ikisten daben arrasto hori, ez? Osa, rollo, ua, osea, durengon epaitegi zen marko gainun, atzerritartasun legien hainbat zerakin datukin. Bueno, goizien dultzaineroek pasai hau zien durengotik, ba, pixkate grebara deitzen, errepidek hartu gendu zen, ez? Ba, ekimen bakotzen ikusten haben, zenbat lan, bakotzen zenbat persona mobilizau zien, eta horretarako zenbat denpora eta zenbat pedagogia engendun, ez? Eta, bueno, ba, izan zen olako sentsazio bat, prozesu hau da biela izaten trampolin bat, ez, aratago pentsatzeko, ez? Vanguardia amets horretarako bide bat edo trampolin bat. Bueno, ba, bide berdinetik, ez? Ba, ni
posa sentidu neban, eta pixkat horregon behar nuen zentxazio hori, ez? Donostiatik jarraitu nituen mobilizazioak eta hola. Eta, bueno, ba, ikustia sektorez berdinetako eta zaintza sektoreko, ez, ba, langileak, atxikimendu ezberdinago bai, zendua dienak, belaunaldi gaztiago bai, ez, ba, bueno, segurazki gehientan neska gaztiak, ez, baina iruditzen zait ere bada, hola, gai honen inguruan belaunaldi arrakala bat, ez, edo adina hilotutako arrakala bat, eta posa bai, ez, ba, belaunaldi berrixako ikustia, guria gizarte bezala, ez, dagokigun gai badala, eta hori, bueno, harridura ere, ez, ba, grebak hartu zuen dimentsioagatik, ez, edo oihartzunagatik, nire inguruan ere, ez, eta, bueno, ba, posa. Gainera, sentsazioa, hasierako orduetatik eta incluso eguneko azkenengo orduetara oniño gente geixoko mezu du gendule, ez? Egunien zier be bai opisa dela eragin sentzu horretan, ez? Bai, ni be harritute. Bai. Mugarri bat, ez? Bai, bueno, bai. Mm-hmm. Mugarria abia puntua hori zen ez guk abia puntu tituloa jarri geniola, ez dakit aurreko saioari edo horrengoari, baina bai, holako hitzak errepikatzen dira trampolin gisa definitu duzu, gustatu zait. Eta edo nola ere hiru hilabete baino gehiago igaro dira ordutik, perspektibarekin begiratuta, labur bada ere, zeintzuk dira azaroaren 30ko grebaren lorpen nagusiak? Vale, bueno, anarek esan dabe moduen, saia da azaltzen nola eta non hasi zen, ez? Bueno, ez da orden honeta, baina apuntatu dekot ondo. Saia da non eta nola hasi zen azaltzea, ez? Osa, grebaren lorpenak die, baina osea, ezin da greba aipatu aurreko borroka pioa eta aipatu barik, ez? Izen zaintza eta etxeko langileen borrokak, izen sindikatutako borrokak, izen mugimendu feministak hainbatetan bizitzak erdigunera ekartzeko aldarriak ari dagoenetan. Osea, hor, akorduen, bueno, ero, topaute, 93ko martxoaren 8an, familiako lan derrigorraren aurkako intzumisio aldarrikatu izan, osea, guacamole, 2008an dependentzia egoeretarako arreta zerbitzu publikoa askatu izan, ez? Osea, hor, osea, ez dugula ez errasmatu orain, ez? Osea, lehenagotik gatoz eta lorpenak, pues borroka guzti horri esker izan diela esan da lasaio geratzen az. baina, bueno, ba, lorpenak aipatzekotan, bueno, esatie, agendan erdigunien kokatzie lortu dugula, onerako eta txarrerako ez, hor kontzeptuen lapurketa batzuk sentitzen eta ikusten gabiz azken aldi honetan. Esan aldugu bai, prozesu hau oso politikue izan dela ez, greba inflexio puntu moduen plantea udan momentutik, hau da, prozesu bat izan da, inflexio puntu bat izan da, onino lanien jarraitzen dugu, prozesu guzti horretan, hausnarketa, debate, jardunaldi, espazio pio bat piztu die, bueno, ba, vanguardiako ametxo horretan pentsatzeko, ez? Pentsatzeko zela nahi dugun zainduak izen, zela nahi dugun zaindu, nolako sistema imaginatzen dugun, ez? Guzti horretarako aukera egon da leku batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, ez? Eta oraindik be bidea dago egiteko, baina oso prozesu politikoa izan da, eta horrek ekarri dau, mugimendu feministan be bai, bueno, aurreko baten lagun bat intzen dutzen Kuban entzuela autoestima revoluzionaria, ez? Uztot, mugimendu feministari emondotzela autoestimo iraultzaile bat zentzu honetan, eta inkluso agenda markatze bat, ez? Nahiko potentea eta konkretua. Eta gero bebai, aipatza, zaintzen borroka, hau batez bezen dikatutako kideek aipatuta, ez? Zaintzen bueltan, greba feminista orokor bat deitu izana, izen da, sektore askotara eta batez ere maskulinizatuetara, zaintzen aldeko borroka bat eramatea, ez? Hau da, enpresa, komite askotara, zaintzen gaia eramate utzaia, kriston lorpen bezala baloratu da. Ba, horrek ekarri dago zelako eserotasun batzuk, edo inkluso, bueno, debate batzuk zabaltzea, ordura arte zabaldu ez dienak, ez? Orduan esan aldugu, pues, zaintzen problematikarekin, dimentsio ezberdinetara heldu garela, dimentsio ezberdinak emondotze guzela zaintzari bebai, borroka feministari bebai, eta bueno, ba, lorpen ugari artikulazioan bebai, bueno, lehen aipatu dugun guzti horrekin.
Bai, ba, guzti zadozainoakin, eta eusto zuzela pertsona egokizena balorazio hori barrutik egiteko ez, baina ba, beste bari, bazatia iruditza zaidala garrantzitsu egugua edo ba, agenda politikoan sartzea eta horri buruz gehiago hitz egitea lortu dela, bai ez, ba, grebaz geroztik eta zukindakoa aitortza bai ez, ba, hau ez tala bezez ere zetik sortzen eta aurretik indako lanan fruitu ere badala, ez, bai sindikatua, langileak, bueno, ba, politika gintzan, akademian eta, bueno, gabiltzan pertsonak ere, eta, bueno, ba, ba, hoxe usteote hori lorpen handi badala, ja, ez, bere horretan. Hemen ari gara, han eta biok ezta, galdera eta galdera, baina zaintzen gaia aparkatu gabe, baina jakintzazue, bueno, ezkarelago galderak egiteko etorri edo bai etorri garen bakarrak lagunen bati edo besteri ere eskatu diogu galderaren bat bidaltzeko zuentzat jakinik hemen izan ezin etela gurekin eta oraintzen zuen dugu horietako bat honako bidali baitigu Amaia Zufia mugimendu feministako kideak entzun. Iraganden azararen 30ean greba feminista orokorrean Euskal Herriko mugimendu feministak zaintza sistema publiko komunitarioaren beharra jarri zuen mahai gainean. Asteko zorionak taldetakide guztiei egindako lan izugarriarengatik eta bueno, greban instituzio guztiei denon bizitza duinekiko ardura exigitu zitzaien eta urrengo egunean bertan mai instituzional bana eskatu zitzaien Euskal Gobernuei. Bueno, ba zaintza zerbitzuen privatizazioarekin amaitzeko zaintza langileen lan baldintzak hobetzeko edota bizitza prekarioekin amaitzeko urgentziazko neurriak hartzeko helburuarekin. Bueno, ba azken agerraldian mugimendu feministak aho batez adierazi zuen ez duela gobernuen partetik neurriko erantzunik jaso eta gainera hori gutxi balitz ba prentsatik jaso dela, ez, ustezko zaintza itun baten berri. Bueno, nire galdera da zein izan den zehazki jasotako erantzuna Nafarroako gobernutik eta Eusko Jaurlaritzatik eta bueno, zer planteatzen den aurrera begira interpelazio instituzionalaren bide horretan ba eragiten jarraitzeko. Bale, bueno, hemen Nafarroko mugimendu feministako hainbat kide dauz, eta igual nik baino beto azalduko leukia. Baina bai, aurreko hastien, egon dela bi haste Bilbon elkartu ginen interpelazio hori edo honen barri emateko, eta hori esatie. Bueno, hau beste lorpen bat, mugimendu feministak agentzia eskatzea oso modu konkretuta zuzenean, ez? Gainera, mai interinstituzional bat osatzen, hori bai esan aldugu zerbait pizkat berria badala. Eta hori, erantzuna jaso duguna, bueno, bideratu dela gure eskakizuna, berdintasunaren arlora, bueno, pizkate erabakigune eta tik kanpo edo ardura postetatik kanpo edo urrun, ez? Eta hori ez da guk eskatzen genuena, eta hori Zufik esan dabeen bezala, pues, de repente EAen zainketa itunaren berri jaso dugu zer eta prentzatik, ez? Hau ez da guk eskatzen genuena, alde batetik, bueno, zainketen ituna eginda gu, zan, mugimendu feminista edo azaren 30ean irten ginen eragile eta agente guzti horiek gabe, eta gainera, bueno, gero uste dut sartuko gela zainketen itunarekin, baina... Ez orain txibertan esantza zuze, ez? Entratu zineten ez, prensaren bitartez? Ben. Hau da, zuei, bueno, abisatu, konsultatu eta lanketarik egin gabe, entratu zarete ditun bat, bueno, aurkeztu dela dagoeneko, eta gainera nolakoa da ditun hori. Bai, esan zazu, lesai. Bale. Ze, bada hitz egitea horri buruz, ez da? Bai, bueno, azteko, kontzeptuekin espekulatzen da bizela esan aldugu. Bada bizela biltzen zaintza sistema publiko eta komunitarioaren hitzak. Bueno, esateare, ez goi zela izten, kontzeptu horreken bargatzen, osako, behintzat, kontenido bako kontzeptu horrek ez dugu zela onartuko. Bestetik hori, itun hori ez dabela gurekin
edo eta marrean kalera erten ginen eragile guzti horikin osatu, ez da kontrastatu, ez? Guk herri akordio bat jarri genuen maiganean, Euskal Herriko eragile, sindikatu eta elkarte askorekin batera osatutakoa, eta gehiengo edo adostasun batzuetara helduta, eta greba eta aurrengo gunean mai interinstituzional hori eskatu genuen, bai herri akordio horren gainean neurri edo negoziaketa kolektibo bat kalendarizatzeko edo neurri batzuk exigitzeko, ez dugu erantzunik jaso edo nahi izan genuena jaso, eta zainketen itun honetan egiten dabeena da 14 neurri planteatu. Ez dabe negoziaketa kolektiboaren aldeko planteamendurik egiten. Bueno, de hecho ez dago bide horririk planteatutako neurri horrek martxan jartzeko, eta orduan, elkarrizketa soziala baztertzen dauen edozein planteamendu salagarria edo interpelagarria iruditzen zaigu. Zer esanik, ez? Etxeko langileek parte hartu ez daben itun batean, ez? Ezinbestekoa iruditzen zaigu hori. Gainera, guzti honetan zero aitortza edo balioan jarri mugimendu feministak ekarritako planteamenduei, ez? Orain emakundeari da genealogia hitz egiten, aitortzak egiteko. Zueta zarro da leloa, ez da? Orten. Claro. Eta gero haurek inungo aitortzarik ez mugimendu feministari kontzeptu hauek maiganean jartzeagatik, ez? Esati ebe, itunaren hasieran aipatzen dabiela gizarte zerbitzuen euskal sistema dala hauren zaintza sistema. Eta, claro, horrekin planteatzen dabe, ja, existitzen dela zaintza sistema bat, ez? Baina oso mugatua dana, hau da, gizarte zerbitzutara bakarri mugatzen dana, ez? Eta aipatzen dabe, jarraituko dabila inbertitzen zaintza sistema horreta, baina, claro, ahoa betetzen jaki, ez? Edo testua betetzen dabe, itun hau dala oso mai ezberdinen artean osatutako itun bat, ez? Badala, integraltasun bat bermatzen duen itun bat, zeharkatzen dituena hainbat kontzeptu eta gai, kohesionatua, eta gero mugatzen da gizarte zerbitzutara, ez? Orduan, guretzako politikak integralak izan behar dira, feministak izan behar dira, eta ezin dira mugatzaileak izan. Esatea bebai, ez dala kudaketa publikorako bermerik jartzen, ez? Jartzen da, como probesten dala kudaketa publiko bat edo inbertzio publiko bat, baina ez da esklusibotasun hori bermatzen edo aipatzen nola publifikatuko diren zerbitzuak edo langileak. Uzurizuk? Ondo, ustote hainoak ondo azaldu da bela, eta amaitzen joan beharko dugu, baina oraintxe esan dugu zenbait lagune galdera batzuk bidali dizkigutela zuentzat, eta Amaia Zufiak bidalitakoa aditu dugu, baina badugu beste bat, kasu honetan Genofa Beroko Irigoin kazetariarena, zaintzaren krisiari heldu dio ark ere, baina beste ardatz bati erreparatuta. Ea, adituko dugu. Oja nire galdera, gure inguru hurbilean eta oroak mundu mailan ohartzen gira eskuin mutuja gura doala, zalean artean anitzek duten desesperaziotik edota asegetik jotzen mutujeko ideia horietara, sistemak antzirik dituela senditurik edo prekaritate eta bakardade handian izanik. Horren parean, feminismoak zer du proposatzeko, zaintza sistema publiko eta komunitarioaren proposamena, zertan da eskuin mutujaren gorakada oztopatzeko tresna, zein osagai nabarmenduko zenituzkete, batez ere desesperazio, bakardade eta prekaritate egoera horiei begira. Mire esker! Bueno, uste dut, galdera potolo badala, ez? Baina, gako batzuk berak ere ematen ditu, ez? Eta eskuin muturra zostan azten badada, ez? Ba, intxeguritatetan eta behar egoeretan, ez? Eta nik uste dut hor feminismoa bai, eta orokorrian ez, eskeni biguna dela, ez, edo sorrarazten zaiatu behar garena dela konfiantza ere, ez, eta kohesio sozial bat, ez, eta zaintza publiko eta komunitarioan ideia hau ere badoa ideia hortatik, ez, babes soziala emateana, eta joe jendea ere salduta ez sentitzean garrantzia hori, ez, benetan
arriskutsua dalako eskuin muturrak instituzioak hartzeak, kaleak, zentzu komuna bera, ez? Orduan, konfiantza ere itia, ez? Bai, komunitatean, gure arteko harremanetan, baliabide publikoak eta jartzia, bai, ez? Bai, zaurgarritasunai, bakardadia ilotuta, ez? Ta horrek, ez dakite soluzio batzuk edo, baina, bueno, freno batzuk igual jarriko lizkiok, ez dakite... Bueno, hori okurritza zaite, erantzutea. Bai, bueno, esatie, zaintza sistema publiko eta komunitario hau, lehemak dine moduen, denon bizitzak erdigunean jartzeko plantamentu badala, ez? Eta horrek, bai, dutze aurre, eskuin muturretik datozen diskurtso batzuei, ez? Hau da, herritar guztion bizitzak nahi dugu erdigunean jarri, edozein jatorritako herritarron bizitzak, edozein... bizi ere du deposizinutan dauzen herritarron bizitzak balioan jarri nahi dugu, ez bakarri batzuenak, orduan, bueno, plantamendua integrala izango da, eta denontzako izango da, edo ez da izango, ez. Esparru ezberdinetatik ere erantzun beharko dioguna, ez? Modu transbertsal baten politiketan zaintzaren ekarpen hori, ez? Ikuspegi hori, bai etxe bizitzatik, enplegu politikak, maia ezberdinetan egin beharko diogula, aurreaz. Mm-hmm. Bueno, eskerrak emanen dizkiogu Amaia eta Jenofari audiotxoengatik. Eta orain bai, amaitzeko aurrera begira jarriko gara, mugimendu feministak berriki Bilbon egindako agerraldian mobilizatzeko deia zabaldu du. Zaintzen krisia agendan mantentzeko, aktibazio soziala sustatzeko eta arduradunak interpelatzeko. Saretze lanean jarraitzeko beharra ere adierazi du. Beraz, azken urteetan martxan jarritako eta grebarekin biziagotu diren prozesu hoiek edo hoiekin jarraitzea litzateke helburua. Bai, lanean jarraitzen dugu abenduaren batetik gehiago, ez? Hor gero urtarrien amaieran asamblea feminista nazionala egin nion Gasteizen eta bertan 300 kidetik gora batu ginen eta aurrera begirako erronka horren bueltan ibili ginen berbetan, ez? Hor argi identifikatu gendun interpelatzeko eta mobilizatzeko beharra oraindik, ez? Zaintzen problematika eta proposamen hauek oraindik agendaren erdigunean jartzeko edo agenda markatzen jarraitzeko eta beste helburutako bat bada sektore estrategia mankomunak jostea, ez? Lehentasun eta adostasun batzuetara heltzea. Hor badago mai intersindikal bat eratuta, pues ja, ez dakit esaten Nostik eta hor sindikatuen arteko lehentasunak eta adostasunak markatzen ari gara, ez? Hor bada bisortzen espazio gehiago bai, bueno, etxeko langileen kolektiboak batez ere igual Bilbo, Donosti, Gasteiz eta Iruñan bueltan antolatzen dien etxeko eta zaintza langileen artean be, mai bat edo espazio bat eratu dabe, prozesu osoan zehar aktibo egondana eta oraindik ere lanean jarraitzen dabena, ez? Eta horbe ariketa antzekoak planteatuko dira. Pentsionistekin berdin, hor badago EAE mailan antolatzen dien residentzietako seniden kolektiboak, horre ariketa bat, antzeko ariketa bat planteatuko da, berdintasun teknikarien sare bat ere badago, bueno, horre ere ariketa berdina, ez? Piskat hori da planteamendua, sektore, bueno, botere guneak likatzea, estrategia mankomun horrek marraztea, interpelatzen jarraitzen dugune enean be, gupe bai, edukietan, aldarrikapenetan eta proposamenetan garatzeko eta sakontzeko. Bai. Bestik izateko ez? Bueno, bai, zaretze hori ez, eta aliantzak sortzian ideia hori oso garrantzitsua iruditzen zaidala, eta mugimendu feminista eragile oso garrantzitsu bat dala, ez? Hauzi guzti honetan eta daukala zer esana eta bueno, elkarlana bultzatzean garrantzia, ez? Sektore ezberdinetatik. Horre zati ebe, herrizetan be, onino antolatute dauzela, ez? Bai, asamblea feministak eta leku batzuten be greba komitiek mantentzen die, oin igual zaintza komitea, edo bueno, herri bakotzen seguramente izen bat jarrikotzen espazuz beri, baina hor dinamika eta ekintza ezberdinak dabiz aurrera eruten, ez? Batzuten udalak edo amankomunazguek interpelatzen, diagnostikoak eskatzen, zaintza mai batzuk eratu diela badakigu instituzioekin batera,
zaintza langileekin borrokan dauzen zaintza sektoretekin aliantzak estutzen, bueno, ba, hor maila dimentsio ezberdinetan borroka eta planteamendu ezberdinek garatzen dabiz. Lana da, eta printzipioz lanean jarraitzeko gogoa edo ambizinue badauela uste dugu. Ba, bada, modu polita ez da, usteko ambizioa aipatzea, saretzea aipatzea, elkarlana aipatzea, eta gogo hori aipatzea ez da. Ze, bueno, uste dut hemen etenen dugula behintzat grabaketa, hemen katakarraken gaudenok igual jarraituko dugu, baina orain bai agurtuko zituzteko zuek, uzuri hainua. Plazera handi bat izan da, zuekin hemen bildu alizatea, eta eskerrik asko tortzagatik. Espero gustora egonen zinetan. Plazera guri, eskerrik asko. Eskerrik asko, bikote, plazera izan da. Urteurrenak ospatzen eta bereziki aldarrikatzen jarrai dezagun. Egin berria laguna. Egin berria laguna. Eta orain bai, eskerrik asko zuei, katakrakera, saioa zuzenean aditzera etorri zaretenoi, bihotzez, eta baita fikziozko etorkizunetik aditzen ariko zaretenei, ere, noski? Katakraki ere eskerrik asko, jakina, txoko goxo hau uzteagatik gaurkoan, eta hori da. Eskerrik asko, mila esker, hemen izateagatik. Berria FM-ren urrengo saioan izanen gara berriz, jada ula berri betean, eta ordura arte, ba, jaso besarkada estu bat. Besarkada estu bat, asko zaindu, eta jo, urrengo arte.